Begira Xabi nun daude, zenbat denbora pasatu duten, euren oean egon gabe, batzuentzat normal dela eta baina guretzat da nahiko grabe. Denak etxean, egon arte segi, gazte eta errebelde. Denak etxean, egon arte segi, gazte eta errebelde. ¡Apa, Arquita! Ai, txalabero bat guztia. Bueno, deskontrol beti hipokresia eta fasismoaren aurka. Bueno, zuekin hor doie. ¡Apa, chaval! Zu entzun nahi ez da bla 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 bla, ez gaituztenak begiko, pozo indutako zurrumurruak, ez du gure hitza hilko. Norbaitek ala nahi luke baina ez gaituzte bereixiko. Fasismoaren aurka borrokan jarraituko